Egunon guztioi eta eskerrik asko beste behin gurekin bat egiteagatik. Ostegun gizena hemen da eta azkenean iritsi dira Tolosako inauteriak. Egunon ikusentzule guztioi, egunon zuri ere hitzea eta bai, iritsi da inauteria, iritsi da ostegun gizena. Zuzen-zuzenean Tolosako Kasino Elkartetik ari gara eta badakizue, festa astera doa. Hamaika terdiak pasatxo dira momentu honetan, eta horrek esan nahi du ordu erdi barru sei eguneko paradisu hori hemen Tolosan ezarriko dela. Dena den gaur Tolosarrok ba nahiko goiz ekin diogu egunari, inauteri zaleo gaur urduri esnatzen garelako, ezta? Bai, eta ez da gutxiagorako, izan ere aurten inauteria urtebete eta hogei egun beranduago iritsi baita. Baina atzean ikusten duzuen bezala, inauteria iritsi da eta ostegun gizena iritsi da. Ege esan, joan den larun bataz geroztik inauteri usai hori nabaritzen hemen gure kaletan, eta are gehiago bart gauetik, Biztalegre txarangak urteroko moduan txupinazoa aurreratu zigulako. Baina benetako txupinazoa hemen Tolosako plaza zarrean zuzen-zuzenean biziko duguna izango da, Tolosaldeko atariak eta 28 kanalak elkarlanean egingo duen saio berezi honetan. Beraz, badakizue gustoko bagaituzue, ez aldatu kanala eta hortxe gelditu zaitezte. Geratu zaitezte gurekin bai, eta nola ez, Tolosako inauterien hasiera honetan protagonista diren Tolosar guztiekin, ez da? Eta horretan lagunduko digu Imanol lankideak, kalean baita mikrofonoarekin eta bi protagonistarekin. Egunon, Imanol? Kaixo, inauterien zale guztioi, ba, hemen txai gaude, Pintxana txarangako bi kiderekin, Enar Martinez zuzendaria eta Inigo Irurtzun, ba, musikaria, kidea. Bueno, zer moduz zaudete, ja hasteko prest? Bai, oso ondo ilusio handikin, eta bueno, beti bezala inauteri gutzako urteko festai garrantzitsuna da, orduan tope, tope gaude indar guztikin hasteko. Eta, bueno, igual lehenengo galdera jakiteko zer da Pintxana txaranga? Pintxana txaranga da Tolosako txaranga handina, lehenengo gauza. Zer, atatzea, 120 musikari inguru, da txaranga bat, aste gara 8 urteatik aurrea edozein adina arte. Eta bueno, deitzen zaio transizio txaranga bat, azkenen instrumentu bat jotzen aste zen momentutik, ba geroa, inauteritan sartzeko pasabide bezala erabiltzen txaranga da. Eta pixka nola antolatzen duzu eguna edo, ze, ja, oain gurekin zaudete, ez dakit aurretik hamaiketako bat egin duzuen, edo nola antolatzen duzuen eguna? Bai, bueno, esan beharra dago azkenen txaranga aurrea ateatzeko, ba, bueno, lan desente ite deula batez direktiban gaudenak, eta geho kanpotikene jende asko laguntze gaitu. Eta, bueno, ba, gaurko eguna goiz jeiki, guzti prestatze ite musikari guztiri ondo bazkaltzen emateko, geho, ba, amabila txitan, plaza berrin gehatze geha, eta bertan, ba, txupinazoa jotzeanen, ostegun gizena jasiera eman, inauteri jasiera eman, eta bueno, goizan zehar kaleetatik jotzen astegea, ordu batak eta laur den inguru arte, hor paroi txiki bat itea bazkaltzeko, eta geho, ba, hemen udaletxe plazan biltzegea lauak aldea zezenetako igoera iteko. Bertan zezenetan ba, jotzen jarraitze deu, giroa jartzen jarraitze deu, ondo pasatzen jarraitze deu, eta geho, zezenetako jetxiera ingo genuke, Letxuga plaza arte, eta bertan, ba, urrengo urteko zuzendariai testigoa pasatzen zaio. Eta bukatzeko, ba, txarangako argazkia ateatze deu. Eta, bueno, esan daiteko idala Pintxanan tradizioa, ez? Zazpitan horra maiera, testigoa pasa, da urteroko argazkia. Argazki hori beharrezkoa da. Bueno, eta esan behar da baita ere, zuzendari bezala, emakumeak izaten zaretela noski Pintxana txarangan, ez da? Bai, bai, Pintxana txarangak argi dauke zuzendari izateko ez dala beharretua, gizona o emakume izatea edozein izan daitekela. Eta bai, normalen, ba, bueno, gure filosofia barrun sartzea urte baten gizon bat ateatzeala eta hurrengo urten emakumea eta hola rotatzen. Modu hortan, ba, bueno,
azkenen denek momentu hau bizitzeko aukera daukeu eta azkenen zeo oso politia dela esan daiteke bai. Bueno, eta azkenekoa Inigori, zein da adibidez zure momentu bereziena gaurkoa Pintxana txarangarekin? Ba, netzako inoraz, amabik, oantxe, momentu hau. Lehenengo pieza jotzen aste garen, hortik aurrera ja orduk minutu ez dela pasatzea ezkigu, eta ba, kalet arten daun giroa gure arten, ba, festa nagusi, seriotasuna bai, jotzen seriotasuna dauka, baina festa ez dio inorri alde, oza, inorri atzen ez dio duzten festak, asik aurrera. Oso ondo, ba, eskarrik asko bioi, ba, hemen zuzenean izateatik gurekin, eta bueno, ba, ondo pasa ezazuela festa erraldoi hau. Berdin, eskarrik asko. Eskarrik asko, Imanol, Pintxana txaranga, zalantzari gabe, ezinbesteko taldea inauturi ekiteko, eta haiekin batera nola ez, Kabialai elkarteko korporazioa eta txaranga. Orain dela minutu gutxi sartu dira udaletxera, korporazioarekin, eta urtengo omenduekin batera. Bai, dakizuen bezala urtero errekonozimendua eskaintzen diete Tolosako talde edo norbanako inautarizaleei, eta aurten zaldunita taldeak Tolosan ezagunak diren garikanotarrek izango dute suztiria pizteko ohorea, zorionak. Urteak eta inauteriak ederki asko pilatu dituzte bai, zaldunita taldeko kideek eta hasieratik gainera euskara izan dute inauteriak bizitzeko abia puntu eta begira, beha ondo izuela beraz. Inauterizale bezain euskaltzale dira guztiak ere eta Herribitxi galanta dira alako erreferenteak guztiontzat. Adinean gora doaz batzuk, baina inauteriek ez dute adinik eta minutu gutxi barru udaletxeko balkoian izango dira zaldunita taldeko kideak. Pentsa oinaz inauteriri gabe bizitzeak ez duela merezi ala esan zuen zaldunita taldeko Xabier Garikanok inauterikeriak dokumentalerako egindako elkarrezketan eta zer nahi duzu ba guk esatea alako baiezapenen aurrean alferrikakoa da inauterizaleok sentitzen dugun hori deskribatzen saiatzea. Bai, argi dago bakoitzak bereak eta bere modura bizitzen dituela, baina bada denok elkartzen gaituen inauteri bat. Eta horren froga izaten da urtero ostegun gizeneko txupinazoa eta plaza zahar honetan eta inguruan sortzen diren koloreak ikusi besterik ez dagoitzea, plaza nola dagoen eta pixkanaka betetzen nolari den. Bai, ordua gainean jartzen zaigun enean, ba, jende gehiago bertaratzen da ona, eta zalantzari gabe, zalantza taldeko kideak hasi zirenetik ona noski ikaragarri aldatu dira Tolosako inauteriak. Azken urteotan ikamika desentekoa piztu izan da, ospakizun eta ohitura hoien talkatik, eta urtengo inauterietako berrikuntza nagusiena ziur aski, karroza eta konpartxen lehiaketa arautzeko Tolosako udalak sortu den araudia izango da. Horixe bera, volumen eta elkarribizitza arazoak konpontzeko asmoz, Triangulua eta San Francisco elkartzen diren gunean, zuzeneko musika mankizunak eta antzerkitxoak lehenetxeko ditu dalak, eta ordutegia eta volumena ere zorrotzago zehaztuko dituzte aurten. Ikusi egin beharko da beraz, zer moduz ateratzen den aurtengo aldaketa berri hau. Kaos, inauteriak hain berea duen kaos hori arautzearen kontra azaldu dira Tolosar batzuk, eta beste batzuk berriz, inauteri guztiek lekua izan zaten elkarribizitza arautzeko ba, jarrera hartu dute. Esango nukenik Tolosarren gehiengoa antzeko neurri baten zaintzegoela, eta bai, ba, ea datozen egunek zer ematen duten ikusi egin beharko da araudi hori nola barneratzen dugun gure inauteri kutxun hauetan, baina orain eta gaur eta hemen, oinaz, zer da garrantzitsuena, ba, ostegun gizeneko suziria, za? Hori da, ostegun gizena, gainean dugu irudietan ikusten ari gara plaza zaharra pixkanaka betetzen ari dela, eguraldia ere, aurreko egunetan baino lainotuago daukagu, baina eguraldi paregabea kalean ibiltzeko, txarangan atzetik saltoka ibiltzeko, parrande egiteko denetarako. Eguraldia mozorroa baino izpide garrantzitsuagoa izaten da Tolosako inauterietan, eta egia esan pasatu ditugun hiru aste hauen ondoren, ba, kasualitate nahiko xelebrea da zeru grisa bazalu izana, baina gu hemen gaude berdin gozatzeko eta Imanol ere bai balkoian Kabialaiko kideren batekin, ez da? Irudietan ari gara, ikusten ari gara, plaza pixkanaka betetzen ari dela. Nire iruipenez itzea beste urteetan, baina beranduxiago edo polikiago ari da betetzen. Bai, jendea nagiagorekin jekiko zen gaur, eta ea Kabialaikoek zer dioten jenderen nagitasun edo ez nagitasun horri buruz. Hori da, eta Imanol balkoian daukagu, beraz paso emango diogu Kabialaiko kide batekin baitago. Kaixo berriz ere, hemen atera gera oin balkoira, justu oraintxe hasi dira ja egiten omenaldia, ontxeritzi dira Kabialai kutxunak, eta orduan balkoira honen ateatzea, ba, pixka zaila, eta beraz,
Ba, Kabaiala elkarteko Eriz Lasa, hemen daukau gurekin, kaixo, eguardi hon. Egunon. Bueno, ze moduz dihoa orain arte, ba, inauterik, zer egin dezue? Bueno, guain arte ondo, amaiketakoa, tripa ondo bete, hau indarrakin hartzeko eta gustotxo. Gustotxo hartzeko, bai kutxuna nomenaldia, guaintxe burutzen nahi dana, eta txupinatzea botatzeko zai, ikusten dezue, jendean dana, eta hori, gustoakin. Zait, urtero berdina da, nola bai izateko, baina igual da ezberdina ere, momentu hau txupinazoarena edo nola bizitzen dezuzuk? Bai, berdina izan daikela, suposa daike, baina bueno, urtero ere koskia bat gehiago, azkenen urtetan broma edo gauza desberdinak burutzen ditu bai, eta urten ere izango da sorpresa txon bat, eta egia esan, guztoko, amabian zai, oi bai, oi urtero ezin da fai hau, amabia puntun, txupinazoa prest. Eta gero, ja, festa behin txupinazua botata, ja, gero arratsaldean ere, bueno, zuek zezen plazare sartzen zeate, korporazioak ere sartu behar du, ez? Hori ere derrigorrezkoa. Bai, hori legeak ala agintzen du, goen gozu behintzat, buelta bat eman, zezen plazan, eta gero zezena eta pasa, eta txarangakin bera. Baina, bueno, txarangakin igo, hori ere bizitu, jende pilo bat izango da zezen plazan, eta handi hori korporazioekin bueltaxka bat. Erki bat, ba, ikusten duzuenez, ja plaza betetzen ari da, hemen digan sekulako ikuspegia daukagu, eta hoain, ba, ja omenaldia egiten ari da. Eskerrik asko beste behin Imanol, ostegun gizenak berekin dakar poza, eta honezkero usaindu ere egiten da oinatz. Ba bai, usaindu, ikusi eta sentitu. Plaza beteta eta betikoa koloreak, urtero moduan, plazako balkoiak ere erabat atonduta, udaletxa bera ere zoragarri dago, eta festa lertzear minutu eskaiz barru, festa eta eromena lertuko da plaza zarrean. Aipatu duzugu pare bat aliz, zaldurita taldea izango dela aurten, Kabiala ikutxuna errekonozimendua jasako duena, eta injustu momentu honetan, ba, udaletxeko balkoiak itxita ikusten diren momentu honetan, ba, omenaldi xume hori egiten ari zaizki eta oroigarria ere jasoko dute. Hainbeste urtetan Iparragirre zine atarian eta beste zenbait lekutan, ba, beren inauteria plazaratu duten horiek. Hori da, udaletxeko ateak itxita ikusten dira, baina pregoiarekin hasiko dira momentu batetik bestera eta aurten gainera aurre ez tiragarri dituzte korporazioarekin eta Kabiala ikutxunekin batera balkoian izango direnak zeintzuk izango diren. Errege magoak eta Olentzero. Bai, spoiler txiki bat egin digute aurten Kabialaeko kideek, eta euskaraz ikasten hasi omen dira hiru erregemagoak. Noski Zalunita taldeko inauterizaleak, ba, irakasle ezin jobe izango dituzte egun hauetan inauteria eta euskara uztartzeko, eta ea ba, balkoi horretatik zer nolako pregoia botatzen duten aurten, hori beste jakin minetako bat izaten baita gaurko egunez. Ba bai, horrela izaten da, eta inauterietako plater garrantzitsu edo garrantzitsunetakoak itza txarangak dira, nola ez, hain maiteak eta ditugun txarangak. Eta bueno, kontatuko iguzu pixka bat, zu txarangetan badakigu aditu azala, asko maite dituzula. Bai, ba, txarangak kaos horretan ordena jartzen duten elementuetako bat izan daitezke, eta gaur bi txaranga izaten dira nagusi. Inigo eta Narre kontatu diguten bezala bata Pintxana txaranga, eta bestea korporazioarekin batera joaten den Kabiala txaranga. Gainera ipatu nahiko nuke Kabialaien arira, aurten berrikuntza polit bat sartu dutela beren korporazioan, izan ere lehenengo aliz bordondantzari emakumeak ere izango ditugu ostegun gizena eta txistoraren bordoi horiek ematen, beraz apoztekoa da aldaketa hori ere, eta bai, aipatu bezala txarangak ezinbesteko elementu, alde zaharra, ba, bihotz osoa egingo baitute beren ibilbidea, zemendika bitu, eta Arostegitatik gora berriro ere Euskal Herri plazara iristeko. Hori da, eta eguraldiarekin ere urtero izaten dugu kezka, aurreko egunetan beti ibiltzen gara, eguraldiaren iragarpena begira eta begira. Eta bueno, esan barra dukagu, momentu honetan Tolosan fresko egiten duela eta zerua lainotuta dagoela, baina giro bikaina eta giro lehorra daukagula. Naiz eta erabat, zeru erabat garbi ez egon, jaia ez dugu zapuztuko. Hori bai, astelenetan eta astertitan, aldaketa nabarmenagoa izango da eta iragarpenek diotenez euria protagonista nagusia izango da. Bai, hala da, egia esan gaur gure zuzeneko hasi aurretik kafetxo bat hartzen ari ginela, ba, pertsona batzukin egurale zitzen eta bakoitzak bere iragarpena du, beraz honena plazari begiratzea ostegun gizena bizitza eta etorriko da etorri beharrekoa, adibidez gaur iluntzean etorriko da aurrera elkartearen tamborra da. Aurten 50. urteurrena ospatzen ari dira aurrera elkartekoak eta aitzaki ezin hobea izan duten noski zalantzari gabe tamborra da hori berezi egiteko kulturetxeko balkoitik, ba, beren buruari omenaldia egingo diete eta bejon diela hori ere.
Hori da. Ikusten dugu pixkanaka, udaletxeko balkoietan, bueno, bordundantzariak, ateratzen hasi direla. Atera dira bai. Eta plaza ere pixkanaka geroz eta beteago dagoela. Behin zuzteria botata eta festa lertuta, hitzak esan bezala Pintxana eta Kabiala Itxarangen irtera izango dugu. Txoznagunean Zagiardoa, bertan bazkaldun nahi duenaren zaita arratsaldean, 2019ko Inauterietako lehenengo zezen festa izango dugu. Zezenen ostean, kale jira, eroetxe elkartak antolatutako zezen suzkoa, eta hitzeak mentzio berezi egin dion aurrera elkartaren danborra da. Iluntzean Txosnagunean kontzertuak izango dira, Ira, Kimikari Ziakus eta Droga Purpura taldeen eskutik. Aipatu nahi nuke oinatze egitaraua zerrendatzen ari zaren horretan, Inauterietan egitaraua garrantzitsua dela, baina are garrantzitsuago dira egitaragu ez kanpo idatzi gabe dauden hitzordu ofizial horiek, eta horietako bat, eta bereziena behar bada, gaur gaueko txaranga uholdea izaten da, elkarte bakoitzak bere txaranga ateratzen duelako, eta benetan momentu bereziak eta hunkigarriak izaten dira aldezarrean bizitzen direnak, ez da? Ba bai, momentu bereziak, hunkigarriak, eta nik uste oso momentu tolosarrak izaten direla. Bai, bai, hainbeste bai. Maite ditugunak eta bai, gure-gureak sentitzen ditugun momentuak. Musikaren ejekuzioa esan dezagun ez dela perfektua izaten, baina sentimentu bai eta horrek balio du. Eta, bueno, beste elementu ezinbesteko bat, aldarriak, Inauteriak aldarrikatzeko plaza ere badirelako, ikusten ari gara hor, plaza erdian pankartaren bat zabaldu nahian edo dabiltzala, eta oraindik ez gara mezua irakurtzeko gai. Ez, oraindik pankarta hau ez dut ireki eta ez dakigu zehazki zer jartzen duen, baina, bueno, pentsatzen dut hemendiken gutxire irekiko dutela eta ikusi ahal izango dugula. Udaletxea, betetzen pixkanaka udaletxeko balkoiak, baina bestetan baino berandutxeago esango nukenik ari dabiltzala. Bai, pentsatzen dut, omenaldia luzatu dingo. Bai. Behar bat, Zalunera taldekoek hainbeste hamarkadatako motxila duten horretan kontatzeko ere asko izango dute, eta pankartarekin ba, hori sepentsatu dut, ez? Beraiek plaza honetako argazki hau ba, urtetan eta urtetan ikusiko zutela, eta baita plaza hainbetea ez zegoen ere, txupinazoa ospatzen ez zenen ere, beraiek hor izango ziren Inauterizale ezela, beraz, ba, alako bizipenak eta testigantzak izango dituzte hor plenoaretoan dauden horientzat. Eta irudetan ikusten ari gara, balko udaletxeko goiko balkoian, non ostegun gizen ateratzen saiatzen ari dela, ez dakit txerri horrekin bizkarran atetik abitzote den edo ez, atera nahian dabilela bintzat ikusten dugu. Nahiko larrik abitzen da txerria, eta aipatzeko ostegun gizen konpartxarena ere, aurten azkenekoz egingo baitute urtero egino izuten omenaldi hori, eta gaur seguraski ba konpartxa horrentzat ere egun berezia izango da despedida ukitu horrekin. Ara, zabaldu dute ate nagusia eta jendea gogotsu dago. Eta kamerariak ere bai, betikoa urtez urte, kazetari gehiago pilatzen da hemen plaza zarren, edo hori da behintzat gure irudipena. Gure hori izaten da bai. Irudi eta aro digital honetan, ba, minutu guztiak eta sentimentu guztiak hartu nahi zaten ditugu, gerora gogora ditzagun, ez da oinatz? Ba, iaz ere komentario berbera egin genuen, ez da, izketan egon ginen udaletxeko balkoia era abandola betetzen den, kazetariez, kamerez, eta bai, izugarri izaten da, Tolosako Inauteriaren hasira honi ematen zaion bomboa eta zabalkundea. Bai, Sanferminetakoa nik pertsonalki urtero jarretzen duzu zenean, baina ze esango duzugu, ba, momentu honetan ez diogu inbidiarik. Ba, ez da, gainera, baloi hauekin egan eta alde batetik, eta bestera ematen du Sanferminetako toki hori ere, eman zaiola plazari. Fresko xeago agian, Iruña baino. Eta plaza nahiko beteta dagoela esango dugu, eta Solana kalea ere ikusten da triangulo aldetik plaza zarrera jende olatua datorrela. Nik uste dut, nahiz eta mabiak hamar gutxi izan oraindik, gaurkoan ere urtero bezala plaza beteko dela. Bai, ordu hau esan dezagun inflexio puntua izaten dela, ze eskoletako aurrek, neskamutilek, beren emanaldiak egin dituzte eta haiek bukatutakoan guraso, ume, aitona, mona, osaba bizeba eta dena familian etortzen dira. Dena etortzen dira, ba, Nafar Zubitikan zerkausi dagoen tartetxau betetzera, ez da? Bai, egia esan, iruetan oso politia ikusten da, Nafar Zubiko aldapa honetan ere jendetza nola datorren, eta bai, Tolosarrek ez dute faiatzen eta plaza aurtengoan ere bete egingo da.
Bai, berero nabarmenduko dugu gaina urtero hemen 28 kanalak eta Tolosaldeko atariak ezaten dugun ikuspegi privilegiatua benetan balkoi honenetarikoa delako. Ba, panoramika osoa goza dezakegulako euria, eguzkia edo lainoa izan da ere. Bai, horrela da. Eta ez gara aspertuko eta berriro ere eskerrak emango dizkiogu Tolosako Kasino Elkarteari beste behin bista privilegiatu hau guri uzteagatik eta guri eskaintzagatik. Eta kutxunek ez dute plenoaretik atera nahi. Ez gustura daudela ematen du. Egia esan, ulertzeko ere bada, bizitzan behin alako sari eta omenaldi bat jaso, eta bueno, ba, momentu hori behar bezala dastatzeko izango da, presari gabe, eta inauteriek 5 minutu berandugo hasi behar badute, ba, hasiko dira, bukatu ere berandugo egingo ditugu. Hori da, esan behar daukagu, inauteriak txaranga doinuekin hasten direla, baina bukatu ere txaranga doinuekin bukatzen direla. Noski, Tolosan txarangak denerako balio du. Momentu alaiz entristetarako eta bai, aste hartita gauean txaranga gakoetako bat izan eta esango dugu pintxana igandean ere, inauteriak amaitu eta hurrengo igande horretan, ba, txaranga garrantzitsua dela, behar bada duela hamarkada batzuk gaur egun baino indar gehiago zuen egun horrek, baina hortxe jarretzen dute pokatripakoek urteroko itzordua betez, No, hori da. Eta horrek ikusten dugu Imanol omenduetako batekin balkoian Txepe Agirrezabalarekin. Hori da. Pauso emango diogu Imanolei ia zer kontatzen digun. Kaixo, ba, ontxe ateraga aukera izan dugu Txepe Agirrezabalarekin balkoira ateratzeko kabiala ikutsunetako bat. Bueno, nola bizi duzu omenaldia? Oso hunkigarria da, Holako ikutsunera, hemen balkoitik gaina ikusita, enia meineio eta oso polita da. Gaina oso hunkigarria da. Guk inauteri ez daukau barruan eta holako gauzak asko gustatzen zaizkigu, bai. Polita izan daik. Oia, ez horrelako pista ikustea berezia. Bira ze kolorea dagoen, ze kolorea dagoen barruan, bai, oso polita. Eta nola junta omenaldia barrukoa? Ba, oso polita, bai. Oso polita, bai. Bueno, eta ja, esaten digute, txupina zaubatorela, oseak agurtzen dugu eta ontxe hasiko da berriz de festa. Mi esker, Imanol, ze poza eta ze horea Tolosarrentzat alako sari bat jasotzea gaurko egunez eta hainbeste urteren ondoren esan dugun bezala. Eta jakineko egon nuke guk ere zer gertatzen ari den pleno areto horretan, ba, ohituta gaudena baino beranduxeago ateratzen ari baitira balkoira, baina bueno, gero, sare sozialak, bideoak, komunikabideak eskerrak ditugu, gauden. Ikusiko ditugu eta enterako gara izango dugu. Ziur ez daukala interes faltarik. Ba, inauteri zale hau kontatu dutenak, seguru. Bizi filosofia bat baita bere gintzat inauteria, eta bafleak ere pizten ari dira. Bai, bafleak pizten ari dira, eta zuk esan ezuna, momentu honetan ikere jakin nahiko nuke, omenaldi horretan zer esan den, nolakoa izan den, zer bizi izan duten, zen nik uste oso omenaldi berezia eta hunkigarri izango zela. Jendetza behintzat urterokoa elkartu da pleno areto horretan gutxitzen egoten da areto hori hainbeteta, eta ateratzen ari dira balkoira korporazio inauteri zale horretako kideak. Dantzariak aspalditu daude zai, bai, arkua eta egin diete eta balkoian ere zai daude. Eta goiko balkoiak lepo gainera. Nik ez dakit balkoi horietan beste inor sartzen ote den. Aipatzeko bat, kabialai elkartea duela zenbait urte hasi zela ohitura honekin, ostegun gizena girotu eta berpiztu nahian, eta belaunaldi berri ontzat, ba, betiko iruditeria bilakatu da, ez? Kabialairen korporazio betiko ostegun izena horrela ezagutu dugu. Eta eskertzekoa da, ba, lan hori, herriko festak berpizten egindako saiakera hori eta urtez urteko berrikuntza hori. Ikusten ari gara irudietan txupinazoa prestatzen ari direla edo jartzen ari direla. Eta minutu gutxi barru, 5 minutu barru zehazki Suziria botako dute eta festa lertuko da eta orduan bai zoramena izango dela Tolosako plater nagusia. Lehen komentatzen genuen, ostegun gizena Tolosar guztiona da, baina momentu honek badu nera bezarora bueltatzeko puntu hori, ez, bai. Irudiek erakusten duten bezala. Txikitako oroitzapenak eta etortzen zaizkigu burura. Bai.
Inauterien grina berri hori edo dastatu behar hori. Hori da, hori da. Ikusten dugu Patxi Amiano ere, bueno, Patxi Amianok gaurkoan ere paper berezia eta garrantzitsua duela. Eta hortxe dago, pentsatzen dut pregoiarekin, segundu gutxi batzuetan hasiko dela. Hortxe dago, udaletxeko balkoi nagusian, bere gidoia prestatzen edo... Errepasatzen. Hori da. Ez baita ardura makala, Inauterietako alkate ofiziala izatea, sei egunotan. Ea kargoa nola betetzen duen Patxik. Ikusi beharko da, ikusi beharko da. Urte desente dara matza Patxik ere, bere jardunean, eta gaurkoan ere ikusiko dugu urteroko moduan, ba, betiko lan horretan. Betiko xelebrek ere izan, ez? Irurion darurogoita egunetan gertatutako zerbait hartu hori dute. Hala izaten da. Behar bada aurreratu eginez, eta ez dugu asmatuko, baina normalean behintzat txistea edo itzjokoa horrekin egiten dute, eta ea, astera doa la dirudi. Hori da, astera doa eta plazako giroarekin utzuko zaituztegu. Eta faltan denak, Inauteri berri on denoi. Horren dira urte batu, pertsona interesgarriak izan genituen bizitan. Eta horten berriro, gurekin ditugu gonbidatu berezi hauek. Melchor, Gaspar eta Baltasar. Azkeniko eguarritan gertatu gertakoa ikusita, hiru erregeek erabaki zuten Elosegi parkean, Olentzerok berria eginda duen barnetegian, euskararen ikastaro trinko bat egitea. Bi hilabete oso pasadituzte Olentzero maizioak dutela. Ni ere klase batzutara joan nahi, euskara maila hobetzeko. Gure euskararen erabilpena, toki batzutan zalantzan jarri zuten eta. Beraien esfortu handi hau eginda gero, espero dute datorren urtean eguarritan, Euskal Herriko herrietan berriro lanean aritzea. Orain, bakoitzak kontatuko dizkigu izan dituen esperientziak. Bertxo? Kaixo Tolosa! Zer modu! Eta zeintu dira erre? Gabon Andoain! Barkatu, barkatu, Tolosa! Zemuz! Ona portan utzate! Danantzako ikatza ekarriko ne, eh? Olentzero asko dauka! Eo! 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 Iro! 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 Oganda! Txalaba! Altza eskuaranak, altza eskuaranak, argazki errateko eskua! Segi, segi, ondo eterrena, eh? Haikue! Gauta bat, alkatea eta hau, alkatea da hemen Tolosakoa, da hola peor. Eta izuna jatzen duna da unikipala. Beno, eta nahikoa da, nahikoa. Olentzero, mesedez, eraman intzatu berriro, zure barnetegira. Gabo nagoa. Eriduen lortzen duten euskararen maila, onba izatea. Unde dutan, gure aurtengo kabialai kutsunak aurkeztuko izkizu egu. Zaldunita taldekoak. Beraiek ere badute zerbait guk guztiontza. Kaixo Tolosa! Kaixo Gaztia! Inauteri zaleak izan zirenak eta gu hemen adelako hamabi kanpaia jota bero Atxa foru abutako dugu! Ema Josemi! Ema Josemi!
Bueno, hasi dira inauteriak, gora Tolosako inauteriak. Hemen dira, gora inauteriak, gora Tolosako inauteriak. Bueno, aurreratu dugun bezala urte osoan gertatu den zerbait aukeratu dute eta urte osoan baino gehiago duela hilabete gutxi Elosegi Parkeko, bai, eta Elosegi Parkeko olentzeren emozioa hori da, biak hartu dituzte aurtengo parodia egiteko eta berrikuntza nabarmenena ba, txupinazeko pregoi osoa euskera hutsean egin izana, euskaraldiarekin ere bat egin izan dute gantza ez? Hori da, hori da, kanpaikadak ere izan ditugu. Eta izan ere Garikano tarrek, beren senidek San Juan eguneko kanpaiak jotzen dituzte beti eta gaur inauteriak eta San Juanak elkartu dituzte eta benetan hunkigarri izan da, ba, balkoi batetik kanpandorerako elkarrezketa hori festei ekiteko za. Hori da, esan behar daukagu Garikano tarrak oso inauteri zaleak direla, baina San Juanetan ere paper garrantzitsu bat ere izaten dutela. Eta bueno, bi Tolosako bi jai hauek uztartu dituzte ba, gaurko txupinazo honetan. Tolosaren bizitza soziala hortara mugatzen da, ez? Inauguratik San Juanetara zubi bat da gure bizitza eta batean beste aipatzen dugu eta bestean bata. Hori da. Eta pozik bizi gara horrela eta egitara honekin, ba nola ez pozik bizi oinatzek lehen ostegun gizenekoa, gaurkoa. Duzu, eta bihar egun motelxeagoa izaten da ez dizuegu ukatuko, baina hala ere agenda betetzeko aukera badugu Tolosarrok. 11:30etan Ozenki Txistulari taldearen kalejira izango baita, 4:30etan berriz Xexen txikiak eta poniak izango dira eta gero Kabiela itxarangak betiko ba, ibilbidea egingo du Aldezar ingurura kalejiran. Ostiralme eguneko danborra da izango da gero, emakumeen eskutik 8:30etan eta txosnagunen ere bihar kontzertuak Eztena eta Estarluz taldeak. 10:30etan berriz Arpegi taldeak antolatuta ohiko antzerkia izango dute ostiralme eguneko jaialdia eta urten gainera 40. Egingo dute ikuskizun berezi hori eta azkenik ostiralmearekin aje egun horrekin amaitzeko ba txaranga izango dugu Tolosarok berpizteko 11:00etan Jainekin txarangarekin. Zadunita bezpera Tolosako erraldoi eta buruhandiek esnatuko dute Tolosako dultzainen laguntzarekin. Goizean zehar musika eskolako ikasle bandaren eta udaberri dantza taldeak antolatutako dantzari txikien kalejira izango da. Eguerdian eta arratsaldean, nola ez, txaranga doinuak ere ez dira faltako eta Kabi Alai txaranga ibiliko da kalez kale. Arratsaldean berriz 5:00etan Tolosako ume asko eta asko batuko dituen emankizun garrantzitsuenetako bat izango dugu. Aizorratz elkarteak antolatutako aur danborra da eta honen ondoren 7:00etan Tolosako helduen danborra da. Azken urteetako berakadari buelta emateko iaz bezala berrikuntzaren bat ere izango dute aurtengoan. Ikusi beharko da beraz. Eta larunbat amaitzeko Txosnagunan kontzertuak, Erdol, Galtzagorriak, Kaleko Urdangak eta Esen taldeekin eta txaranga gehiago oraingoan Iraunkorrak eta Horiako txaranga izango dira gaua alaitzeko izendatuak. Eta barkatuko dira zu oinatz eten bat egingo dut egiteragoan, ze politaren irudi hau, jendearen eskuak gora, ileak eta buruak eta Kabiela txarangakoen ba, txapel berezi horiek jende tartean badoaz. Esan bezala Letxukaletik seguraski Korreon behera egingo dute eta Gorritira iritsi aurretik ba, Plaza Berrian geldialdia, txistorra pintxoa, pare bat abanera unkigarri eta gero berriro gora egingo dute Euskal Herri plazara iristeko izan dira txistorra gaur ez dugu aipatu, oinaz goze gutxi egin ez dugu aipatu. Kafetxo hartu dugu eta tripari, bueno, tripa pixkatxo bat engainatu dugu, baina hemendiken konexioa eta lana bukatutakoan txistorra pintxoren bat jango dugu, bai edo bai, merezi dugu eta. Bai, atzo lagun batek esan zidan saiatu dela urten, inauterien previa horietako informazioa osatzeko, ba, saiatu dela jakiten zenbat txistorra kilo kontsumitzen ote diren gaur hemen Tolosan. Kontuak atera. Eta ezinezkoa izan zaiola. Bueno, asko izango dira, seguru gaur eguerdi goiz partean eta arratsaleko lehen orduetara bitarte seguraski beste zer ez delako hemen tabernetan jango. Ba bai, eta jende askok seguruna egun horrekin pasako du eguerdi partea behintzat. Normalan kalera atera, txistorra jaten hasi eta etxera bazkaltzera juteko ordu askotan aztu egiten baitzaigu. Bai, gaur bazkariak maiaren bultan egoteko zalea gara, baina bazkariak gaur ez du alako indarrik, ez behintzat maikoak. Eta bokadillo egunak datoz, zergatik. Egia esan, bokadillo egunak eta bai, kartera xautzeko egunak. Izan ere, 6 egun dira, 6 egun luze, kalean ibiltzeko egunak, eta bai edo bai, ba, kaleko giro horretan murgildu behar izaten da. Eta gustatzen zaigu. Bai, inauteriak inbertsio ona dira. Hala esan behar dugu. Gure gogoaren zat eta gure ilusioaren zat. Eta ala izaten jarraitu bezala gainera Imanol horri biliko da protagonistaren baten bila, baina bitartean guk jarraituko dugu egitarauekin.
hain zuzen, plaza honek protagonismoa hartuko duelako berriro ere, igandean, zaldun eta egunez, ba, dienarekin. Diena gorritik hasiko da urtero bezala, tradizioak dien bezala, alde zaharreko kale guztiak zerkatuko dituzte Tolosako musika bandakok eta ehunka pertsonek, eta gorritik gora, ba, lehen geldialdia hemen egiten dute bandakoek, plaza zaharrean, eta gero baixan bezala. Alde zaharra zeharkatu ondoren, beste itzorduak etorriko dira, adibidez, erreko txisturari banda, bandarekin batera, txarangak ere amartan irtengo dira, eta plaza berrian amaiketan, sokamudurra urdina txiki txarangarekin. Amaiketan ordu berean, karroza eta konpartxen irtera izango da, aipatu dizkizu egun berrikuntza horiek, ba, lehen aliz martxan konbila artean jarriko dira orduan. Eta lauela orden gutxiagotan berriz, udal txisturari bandak, idierena pieza joz, oiko ibilbidea egingo du. Eta lauetan izango da, aurtengo inautiretako lehen igoera ofiziala esan dezagun, ostegun gizenekoa aparte utzita, Alkoiano, Aizorrat eta Txapela Handi txarangekin, plaza zaharretik abitu eta zezen plazaraino, ba, saltoka joango da nahi duena, gero ja, plazan, sarrera duena bakarri sartuko da, lauteretatik aurrera. Eta ondoren, ba, zena bukatuta gero, eta tradizioak dioen moduan, kale jira izango da berriro alde zaharrera jisteko, eta txosnagunean, laketalea hau ere ja tradizio bilaketu da, bai, laket eta igandea. Hori da, bai, laket, igande eta txosnak, nik uste dut hiru puntu hauek ez da, urtero uztartu, urtero izaten direla. Eta esan ez egun, bertan, belaunaldi gazteenak dantza egiten duen bitartean, ba, ez hain belaunaldi gazteek berdura plazan dantzaldia egiten dutela, hau pena bada, gazteen gana horrendik ez dago iritsi. Bai, neri pena ematen dit, baina, bueno, a ber, esan barra dukagu, jende desente juten dala, eta nik uste dut gazteak ez hain gazte bihurtzen diren enean, eta adibidez txosnagunera sartzen ez direnean, ba, aukera hori izaten dela, eta niri asko gustatzen zaiten momentu izaten da, bai. Eta bai, nik uste dut horrek ere etorkizuna izango duela. Bai, ikusi egin behar, eta aldatzen dira, aldatuko dira, eta eskerrak gainera, eta Imanol ere hor omen dugu nonbait, ala esan digute. Aurrera, Imanol. Kamara hori daukagu. Ordu horrek seinale ematen ditenean. Ez daukagu Imanol prest. Kaixo, eta bai, ba, bendikan kaletikan gaude, ba, inauteri hauei amaierare emateko, txupinazo hauei, txupinazoari amaiera emateko, eta bueno, eta hemen dauka, ba, kuadria majo eder bat, guztakit, dana Tolosarrak zeate edo, Ibarrakok. Eta danak Ibarrakok? Bai. Azkenean Tolosa izaberren Ibarrakok, baina bueno, igual bizitza dituzu ez, inauterik, noski. Bai. Bueno, eta zeiten dezue, ostegunk izten baten, ja oin bukatu dala eta txarangatan ibili, ozin da... Bueno, ba, oin dia gure lagun baten urtek da jugo geha bazkaltzea, eta gero jugo gazizen plaza, eta oin dixo. Zer dituz aizue, hasiera, nola bizitu ezue? Ba, oso ondo. Asko gustatzen zaigu. Bueno, eta bukatzen juteko gaurko emanaldia eta ez da gora inauteri bat edo botako dugu indartxu. Bai, bat, bi eta hiru. Gora inauteriak! Gora inauteriak. Bueno, ez dugu denborarik izan egitarau osoa errepasatzeko, horrelakoak dira zuzenekoak eta txaranga eta jendearen oio tartean dagoenen bare gehiago, baina bai 28 kanalaren eta bai atarian izango duzu horren berri noski. Eta bueno, hau hasi besterik ez da egin, horrena etortzear dago, 6 egun ditugu gozatzeko, gozarazteko, eta beraz, ba, disfruta ditazuela merezi zuen bezala, eta inauteri ononak izan, ba, atariaren eta 28 kanalaren partetik. Hori da, eta konexio hau ezten bukatu, berriro ere Tolosako Kasino Elkarteari eskerrak eman gabe, biztea privilegiatu hau guzteagatik. Dakizun bezala, datorren 6 egunotan, bai Tolosaldeko atarian eta baita 28 kanalaian ere, jarraipen zabala izango duzu ikusgai, beraz, badakizue. Eta mila esker zuei ere beste behin gurekin pantailaren beste aldean egoteagatik. Ondo pasa inauteriak, zintzoak izan, eta gora inauteriak!